Gaur zarautzera gatoz proposamen honen berri ematera, eta aurrez mankomunitateko erregistroan sarrera eman diogu han ere eztabaidatua izan dadin. Alternatiba erreala eta bideragarriagoa dela iruditzen zaigu, sozialki eta ingurumenari dagokionean. Aurreko urteetan ere, Aralarrek egin izan ohi ditu zaborren inguruko proposamenak. Dano dakizue, eskumena berez udalena eta udalena dela eta udalek mankomunitateen gain utzita daukatela hondakinen gestioa. Orduan, proposatzen duguna laburbilduta da, mankomunitate bakoitzak bere zaborrak kudeatzea da. Zaborrak sortzen diren tokitik ahalik eta hurbilen gestionatzea. Horretarako, horrela garraio kostua gutxitzen da, lanpostu gehiago sortuz, etxetik hurbilago, kokapenari gizarte eragozpen gutxiago eskainiz, eta horrela errazteko jendearengan kontzientziazioa eta sentsibilizazioa. Orduan, proposatzen duguna da, gaur egun ezagutzen ditugun kontenedorei gehi kontenedore marroi bat, giltzakin edo txip batekin funtzionatuko lukela materia organikoa jasotzeko. Bilketa egiterako orduan ere ez gaude itxita batezateko bilketa, bilketa sistema desberdinak eduki daitezke, baina kokatzeko eta erraz asaltzeko gaur dauden kontenedore guztiak, kontenedore marroia organikoa jasotzeko. Eta eskualde mankomunitate guztietan, materia organiko hori tratatzeko konpostaje plantak. Horri gehituko genioke eta hor da, Aralarrek egin nahi duen apostua, teknologia aurreratuetan berrikuntzan oinarritutako tratamentu bat izateko, tratamentu termiko mekanikoa gehituko genioke, hau izango zen, gaur egun, ezagutzen dugun hori kontenedore ohikoa, berdea, botatzen duguna etxean reziklatu ezin daitezkeen edo baita ere batzutan zati batzuk eta horrela, poltza masibori tratatzeko tratamentu termiko mekanikoa horrek egingo lukena da, azpiegitura horrek, zabor horren volumena ehuneko 80an gutxitu eta birziklapena 80 hurbildu. Tratamendu horrek egiten duena da berriz beste birziklatze prozesu bat berriz ere zirkuituan sartu eta horregaitik birziklapen helburuak aberastu ditu egiten dira. Eta noski, gero horri bukatzeko, proposatzen duguna da itxiera fasean gasifikazio planta bat. Zer desberdintasun dago gasifikazio planta eta errausketa planta? Gasifikazio plantak ez du dioxinarik, furanorik, nitrogeno oxidorik sortzen eta oro har izurtzen dituen sortzen duen kutsadura maila ere beste materia batzutan askoz ere txikiagoa da. Hemen oxigeno barik egiten den prozesu bat da eta ez da erreketarik sortzen. Eta bukaeran ere gelditzen den hondakina errausa, konparatzen baldin badugu errausketarekin bertatik eskoriak eta hautza sortzen dena, ez dauka zerikusirik. Errausketatik sortzen denak beste tratamentu bat behar dute eta hauek ez, ze dagoeneko tratamentu termiko mekanikoan metalak ekentzen dizkiogu eta geldituko zen hondakina baliagarria da, inertea da eta baliagarria da eraikuntzan edo beste hainbat prozesutan erabiltzeko. Orduan, iruditzen zaigu etorkizuneko apostu bat dela, teknologia aurreratuetan oinarritutakoa eta askoz ere bideragarriagoa bai ekonomikoki, bai ambientalki eta bai sozialki.